Gabon, hemen flotillan alarma piztu da berriro, jakinarazi digutene hainbat itsasontzi daude gugana abiadura handiz hurbiltzen. Esan digutenen arabera 12 baino gehiago izan daitezke, zantzu guztien arabera Israelen armadakoak izango dira eta flotilla inguratzen saiatzen omen daude. Esatea gu ondo gaudela, lasai, Gazara joateko erabakigarritasun guztiarekin, eta hemetik salatzen dugula beti ere Israelen genozidioa, salatzen dugula ere Trumpek eskainitako ituna iruzur bat baino ez dela inolaz ere Palestinarentzat konponbide bat, eta deia egiten diogu euskal jendarteari eta mundu osoari ez flotillagatik, baizik eta Palestinaren alde eta genozidioaren kontra kalera ateratzeko. Orain da momentua, greba deialdia badago, flotillatik ere horren aldeko deia egiten dugu, eta besterik gabe saiatuko gara hurrengo minutuan informatzen jarraitzen. Gora Palestina eskatuta.